Kaixo, lagunok. Bizitzen ari garen egoera berezi honetan, ipuin bat kontatu nahi dizuet. Espero dut zure gustukoa izatia. Aukeratu dut gure hiztegi magikoa. Hasiko gara. Gure hiztegi magikoa. Jada, gaueko 9 direnez. Lotara joateko agindu diot Igorri. Telebista itzali eta lotara Igor, oraintxe bertan. Igorrek ordea ez du lotara joan nahi. Nahiago du telebista aurrean egon etxanda. Eta nik zer egin dut? Bada, kontatu dizkiot 9 kanpaikadak. Horixe. Don, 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 eta don. 9 kanpaiakadak kontatu. Bai, gaueko 9 direlako. Ordu batak, ordu biak, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eta 9. Eta 9. kanpaia kontatu bezain agudo, oean sartu da Igor. Bizkor arradio. Igor, baina saltoka hasi da oe gainean. Don, don, don. Eta ez saltoka bakarrik, zeren honela agindu baitit mantapetik. Aitatxo, kontatu ipuin bat! Eta nik gaur ez dudanez gogorik ipuinik kontatzeko. Erantzun diot ezetz. Gaur ipuinik ez, Igor. Gaur hiztegi magikoa erakutsiko dizut. Eta hiztegi magikoa erakutsi diot dena hitz magikoz betea. Aita, zergaitik dira magikoak hitz hauek? Galdetu dit Igorrek. Eta nik erantzun diot ondo entzuteko, hitzak ondo entzuten baditu jakingo duelako zergaitik diren magikoak. Eta hiztegi magikotik hitz bat aukeratu dugu. Arbel. Eta errepikatzen hasi gara ahots gora. Arbel, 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 eta esan diot. Entzun, Igor, ondo entzun. Eta arbel hitza errepikatu dugu berriro. Arbel, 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 arbel. Ariketa bat batean entzun arte, belar. Ah, ze magia! Arbel hitza errepikatu ezkero entzuten da belar. Eta Igorrek orduan beste hitz bat aukeratu du, barre. Eta errepikatu dugu barre, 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 eta entzun dugunez barre. Arreba baizik. Eta jarraitu dugu irakurtzen hitz magiko gehiago. Ahots gora elkarrekin. Esaterako aul, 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 aul. Eta Igorrek esan du. Hitz berria Espainetan bizkor arraio. Lau! Errepikatu dugu marra hitza. Marra, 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 eta Igorrek esan du, 10! Eragiketa matematiko bat asmatuko balu bezala. Horiek hitzak, ahots gora errepikatzerakoan, ondo entzunezkero, beste hitz batzuk entzuten dira magikoki. Hori magia! Eta errepikatzen jarraitu dugu liburuko hitzak, dena magikoak. Adibidez,
sapo. Sapo, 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 sapo. Eta adibidez, tukan, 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 tukan. Irudi, xolomo, torraja, xake, alboka, labur, mago, txalo. Zenbat hitz, aitatxo, zenbat izen, magiko, magikoak. Eta hitzak ez ezik, pertsonen izenak ere errepikatu ditugu. Pako, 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 pa. Karla, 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 karla. Txumari, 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 txu. Patri, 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 pa. Nagore, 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 nagore. Pakita, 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 pakita. Telmo, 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 tel. Alaitz, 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 alaitz. Mari, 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 ma. Ibai, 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 ibai. Eta ahots gora jarraitu dugu errepikatzen, hitzak zein izenak, harik eta igorrek bere izena aurkitu duen arte hiztegi magikoan. Biar, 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 alaba, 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 alaba. Biki, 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 bi. Kale, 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 ka. Muki, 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 mu. Astun, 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 astun. Argi, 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 argi. Zati, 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 za. Santar, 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 san. Igor, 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 igor. Ikusi, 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 ikusi. Agin, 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 agin. Toki, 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 toki. Eta salto egin du. Aitatxo, begira, nire izena dago hemen, Igor. Eta nik erantzun diot baietz. Noski, zure izena ere magikoa da eta. Eta errepikatu dugu elkarrekin. Igor, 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 igor. Eta entzun dugu gorri. Eta Igor pozik jarri da. Bere izena magikoa delako. Eta irakurtzen jarraitu dugu. Hiztegi magikoan beste hitzak eta izena. Alabaina, une batez, Igor geratu da pentsakor. Amatxoren izena, miren, ez baita hiztegian agertzen. Eta galdetu dit ea amatxoren izena ez ote den magikoa. Eta nik adierazi diot baietz. Adierazi diot amatxoren izena beti entzuten dela berdin. Ordea, beti berdin entzunagatik magikoa dela. Oso magikoa. Gauza batengatik. Pertsona bat asko maite badugu beti izaten baita magikoa. Une batez, Igor isilik geratu da. Hiztegi magikoa itxi eta begiak zabaldu zaizkio, irribarrez. Eta erantzun dit, lepotik helduta. Bizkora raio, orduan, zu ere magiko zara, aitatxo. Nik asko maite baitzaitut. Eta musua eman dit. Eta nire izena errepikatzen hasi da. Mikel, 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 Mikel. Eta horratx, jada, gaueko 10 direnez. 10etako kanpaikadak ere entzun ditugu elkarrekin. Don, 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 don. Eta horra nola, poliki-poliki, Igorren begia izten hasi diren. Izten eta izten. Hipnotizatuta egongo balitz bezala. Don, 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 izten eta izten. Harik eta lotan geratu arte.
kanpaikadak entzunez. Ondo, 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 ondo. Alabazan edo ez bazan, sartu dadila kalabazan, eta erten dadilan, zure etxean erdilan. Proposatu nahi dizuet, zuek baita bilatu, hitz magikoak zure etxean. Ama, aita izenak, amama edo atxitxe izenak, zure maila edo telebista edo ea ze aurkituko duzue. Gero arte!